Ibai Alzaganaz, Mungiako EH Bilduko kidea eta zinegotzia Mungiako udalean, eta talde politiko honen bozeroalea Mungiako udalbatzan. Pasadan irailaren 27 osoko bilkura eduki gendun, egon ziren 4 puntu lotute bai Bentadez eta bai Larramendi ikastolan egin beharreko obra batzuk interes berezikoak deklaretako. Larramendi ikastolan kasuen ikasgela batzuk bota eta eraberritzea eta futbol zelaian egin behar diren obra batzuna, eta Bentadezeko ikastetxean kasuen sarrerako atea konpontzea edo eraberritzea na. Hau batez onartu gendu zen alderdi eta zinegotzi guztien babesagaz, eta horretaz aparte egon ziren beste bi mozio aurkeztu ziren, kasu honetan ez ziren esan daigun udalaren egunerokotasunetik eratorritako gauzek, ez da alderdiek edo talde politikoek gure ekimenez aurkeztutako gaiek, baizik eta izen zirela herriko eragile desberdinak aurkeztutako bi mozio. Lehenengo kasuen, irailaren 27, gehieno jakingo zuenez, mundu mailako mugimendu bati erantzunez, greba eta mobilizazio deialdiek egon ziren, klima aldaketaren aurka edo esan daigun, Butroi bizirik trantsizioan eta jauzi berriztagarria elkarten ekimenez, alderdiokaz, Mungiako udalean ordezkaritza dekogun alderdi eta talde politikoakaz harremanetan jarri ziren, osoko bilkuran mozio bat aurkezteko asmoz. Osoko bilkuretara elkarte eta norbanakoek ezin dabez mozioak aurkeztu, talde politikoen eskutik joan behar dire, eta horregaitik guri bideratu zozkuen kasu honetan mozio hori, eta bai Elkarrekin Podemos, bai Zibika eta bai EH Bilduko taldeok mozio hori babestu eta osoko bilkurara eroatea erabaki gendun, bertan eztabaidatu eta bozkatu ahal izeteko. Mozio horretan 6 konpromiso zehatz hartzera bultzatzen zozkuen, udal modure, batan egutegi eragineko gasak murriztea eta 2035-2040 urten epea markatuz, erregai fosilek baztertu eta energia 100% berriztagarrien alde egiteko konpromisoa eskatzen zen, tokiko ekonomia eta elikadura burujabetza sustatzeko konpromisoa hartzea, krisi klimatikoan ondorietora egokitzeko konpromisoa, eraldaketa prozesu hau oneri buelta emoteko beharrezkoa den eraldaketa prozesu hau herritarron kontrol eta parte hartzeaz garatzeko tresnak sortzeko konpromisoa hartzea, eta 6. konpromisoa izango zen, Butroi arroilan zehar egon aldiren errotetan hidroelektrikak sortzea, hor Torrebilela edo Kateko errota horretatik hasite, eta beste alde batetik Gatika eta Kugnesaiz artean egitekoak diren interkonexio elektriko horren aurka agertzea. Mozio hau babestu gendu hiru alderdiok honen alde bozkatu gendu, bai Elkarrekin Podemos, bai Zibika eta bai EH Bilduk, eta aldiz EAJ eta PSek mozio honen aurka egin zerean. Alkateak konbokatu zozkun bilera batera, Barikureko bertarako, legebiltzarrean alderdi guztien babesagaz onartu zen gai honen inguruen, onartu zen adierazpen bat oinarri hartute, alderdi guztien artean adostasun bat lortzen saiatzeko eta beste mozio bat aurkezteko. Alderdi guztion artean hori adostea lortu gendun, sartu gendu zen 2 puntu hasikerako testuen jasota egonez zirenak, bata zen hartzen gendule konpromisoa diagnostiko bat osatzeko klima aldaketan eragiten den faktoren diagnostiko bat egitea Mungian, maila lokalekoa, egoera zein den ezagutzeko, eta beste alde batetik errotetan hidroelektrikak egitearen asmo hori berrestea. Eta beste alde batetik, 2. mozio bat aurkeztu zena, izen zen, kasu honetan Comisiones Obreras, UGT, ELA eta LAB sindikatuen ekimenez alderdi hori helarazi zozkuen mozio bat izen zen,
Mozio honen edukie, agian jakingo duzue, Bizkaiko metaleko sektoreko langileak hitzarmen kolektibo barik dauzela edo indarrean dekien hitzarmen kolektiboa 2001-2003koa dala eta irailaren 30-tik urriaren 4 ozta bere sindikatu guztiek, sektore honetan ordezkaritza dekien sindikatu guztiek grebara deitu da. Eta mozio honek be eskatzen soskuzen konpromiso zehatzak alderdi hori, alde batetik patronalagaz sindikatuek egin barra dezen negoziazio horretan patronalari eskatzea negoziazio horretan aurrera egiteko, bai soldata, lan jardune, kontratazio ereduek, subrogazioa lan osasun neurriek nahi berdintasunean akordioetara heltzeko. Bigarren puntu baten eskatzen zozkuen adierazpen instituzional bat onartzeko, langileri babesa eskaintzeko eta mobilizazioak zabaltzeko. Eta azkeneko konpromisoa edo eskaera zan, greba egunetan jasandako represioa salatzea eta egon ahal izan diren zauritu eta atxilotuek babestea. PNV eta PSek mozio honen aurka bozkatu zerean, Elkarrekin Podemos eta EH Bilduk babestu egin gendun, eta Zibika abstenidu egin zen. EAJ eta PSek beste mozio bat aurkeztea erabaki zerean, lan hitzarmenaren kontue dela. Bai guk eta bai Elkarrekin Podemosek mozio horren aurka bozkatu gendun, eta aurrera urten zen EAJ eta PSren babesagaz. Herritarrek edo elkarte desberdinek mozioak aurkezten dabezenean, ez teke aukerarik gaur egun osoko bilkuran bertan berba hartu eta eurek azalpenak emoteko. Barikuko osoko bilkuran hori gertatu zen, nahiz eta butroi bizirik, jauzi berriztagarria edo sindikatuetako ordezkariek bertan egon ziren, zeran aukerarik euki berbarik hartzeko eta guri zuzenean azalpenak emoteko. Eta guk osoko bilkuraren bukaeran proposamen bat luzatu gendun, hain zuzen be, indarrean egon aldan legedi hori eta hori baimentzen ez duen legedi hori aldatzea edo araudi propio bat sortzea. Holako kasuek emoten direnean, osoko bilkuran bertan, beste leku batzuetan gertatzen den moduen, bai herritarrek edo erakunde desberdinetako ordezkariek zuzenean berba hartu eta osoko bilkuran bertan egoki ikusten da bezen azalpenak zuzenean emon ahal izeteko.